Zarri egoten zen bertan gau osoan, begirik itxi gabe, larruari azka ordutan, edo alaginari muzin egin gabe, bezaulki bat lehoraino arrastaka eraman, hango koskara igo eta bezaulkian bermaturik burua kanpora ateratzen zuen. Lehiotek begiratzea lehengo askatasunaren oroitzapen zume bat baino ez zen. Pizka bat aparte zeuden gauzak gero eta lausako ikusten baitzuen, egunetik egunera. Beti haun zegoelako madarikatu izan zuen pareko iritzea ez zuen ikusten, eta jakin izan ez balu, Sarloten strazela zai, baina akustiz iritarren bizizela. Bere lehioak basamurtu bat eramaten zuela pentsatuko zukeen, zeru grisa eta lur grisa bata bestetik ez bereizteko moduan. Arreba erneak bezaulkia lehio ondoan bialdiz ikustea aski izan zuen. Gelako txukunketa bukatzen zuen bakoitzean, lehioraino xe bultzatzen zuen bezaulkia, bai eta barruko lehio egala zabalik utzi ere. Gregorrek arrebarekin hitz egin eta eskertu ahal izan balio barengetek egiten ari zen guztia, arinago jasango zukeen haren jarduna, baina era hartan sufritu egiten zuen. Zama hur eskutatzen zaiatzen zen arreba, noski eta denbora igaro ahala hobeto egitea lortzen zuen, baina Gregorrek erre hobeto antzematen zuen dena. Haren etorrerak beldurra ematen zion. Zartu bezain laster, atea bizkor itzi, inork Gregoren gela ikusi beharrik izan ez ezan, zuzenean lehiora joan eta zabal-zabal egiten zuen, itotzear balego bezala. Hots eginda ere lehioan egoten zen pizka batean, arnaza sakon hartzen. Zalapartaarekin izutzen zuen Gregore egunean bitan. Bitarte hartan, sofaren azpian dardaka egoten zen. Arrebak ez zioken alakorik opa esango. Ondo zekien berak, posible izan balitzaio lehioak itzirik bertan egotea.